Aurten ondare kultur talde bezala erronka ezberdinak planteatu genituen, eta horien artean adibidez Albixuko garbilekua berreskuratzeari ekin genion, bai? Hortxe maiatzean izan zen, eta ikusita auzolanean izugarrizko arrakasta izan zuela eta kontzejukoak ere oso pozik geratu zirela, berehala jarri genuen gure pentsamentua hemen atzean daukaten garbilekuan, bai? Lekunberriko garbilekoa da, 1898an sortutakoa, eta azken finean gu pentsatzen genuen, bertan urte luzez emakume askok hemen beraien lana eta batez ere askok osasuna ere hemen utzi zutela, bai? Ze pentsatu beharra dago orduan ez genuela gaur egun etxetan dauzkagun labadora horiek eta horrela ez, garbitzeko tresnak. Eta hementxe botatzen zuten egunero hainbat ordu arropa garbitzen eta behar zuten gure horrelako omenalditxo bat, ezta? Lehendabizi, zure guztia garbitu. Hau da, agak eta gero kapirioak eta olak. Garbitzen dugu ongi, erratzarekin, emango diogu pixka bat gero tratamentua eta gero azkenian lasurra. Ematen diogu. Orduan hori izango da, gaurko lana. Hauxe izan da gaur lehenengo fasea, egia esan Lekunberriko garbilekoak denboraren poderioz eta mantenimentu bat behar zuen, orduan egurra berritu dugu, margotu egin da, paretak garbitu dira, harriari baita ere bere jatorrizko aurpegia atera zaio, eta horixe da lehenengo fasean egin dugun lana. Bigarrena etorri beharko da, eta bigarrena, dudarik gabe, kontzientziazio fase bat. Izan behar da, txukundabe falta zegoen izugarria, onera jende asko etortzen da pipa jatea, edozein modutan erabiltzen da garbilekoa, eta garbilekoa ez da izan behar inolaz ere horrelako txerritoko bat, ez? Orduan, bigarren fasea oso importantea izango da, eta emakumeen lana goraipatuz aparte, zabaldu nahiko dugu idea nagusi hori, ez? Gurea dela hemen atzean daukagun ondarea, eta hori zaindu egin behar da.